Goizaldean 100 langile eta soldadu lanean gau osoan ibili ondoren kendu egin dute. Potsdam Platz, Potsdam enparantza dugu hause. Potsdamer Platz, Potsdamer enparantza da hause. Eta orain leku moderno eta berri bezala ikusten baldin baduzue, sinistu orain dela 20 urte arte leku hau gune isolatu eta bakartua zela oso, ekialdetik mendebaldera pasana izan zutenentzat heriotz lekua eta askatasun egarria ito zuena milaka eta milaka lagunentzat. Kontua da, orain Potsdamer Platz delako hau modernitatearen 21. gizaldiaren adibide eta eredu nabarmena dela. Hiri honen bilakaerak lekuko asko izan ditu, baina tajuzkoa izango da noski bertakoei. Berlindarrei galdetzea nola ikusten duten Alemaniako hiriburua 20 urte geroago. Ich kenne die Stadt noch vor dem Mauerbau und bin ja hier geboren. Alles ein bisschen so überkandidelt gebaut worden, sehr schnell und sehr modern. Aber jetzt ist natürlich noch größer und noch besser und wir haben noch viel mehr spannende Leute hier. Esia iragan nahian tiro ziltzuten lehenak 24 urte zituen, muga eraitsi baino hilabete gutxi lehenago hiltzuten gazteak 20 urte besterik ez. Adin horretako neskamutilek, esia ezagutu ez zutenek, zer diote. Also ich finde es gut, dass die Mauer gefallen ist. Für mich hat es jetzt nicht so viel verändert, weil ich da ja noch gar nicht geboren war. Mehr schickimicki wird und alles teurer wird. Und, Gaur egun Berlindarrei gehien egiten zaien galdera. Leku hau, edo hori, edo ura, orain 20 urte zertzen ekialdea ala mendebaldea. Gaur dena oso berdindua dago, baina etzen horrela izan esia botatzutenean. Mendebaldekoak geratu ziren fisikoki isolatuta, baina benetan bakardadea ekialdekoek izan zuten, ez baitzieten mundu zabalera irtetzen uzten. Garai bateko ekialdeko Alemania ez da oraindik mendebaldekoaren pareko, baina Berlinen ezberdintasun hori desagertu eginda eta etorkizuneko soka helduta dauka, baina ahaztu gabe historiako ikono dela hiria.